Lehendabiziko gaia, etxe bizitza. Azken urtetan alokairuaren prezioa 130 baino gehiago igo da. Hain zuzen ere Donostia da alokairu garestena duen euskal hiriburua. Alokairua herritar guztientzat aukera bat izateko zein neurri proposatzen dituzue? Hori da lehendabiziko galdera, Aitzolerekin hasiko gara. Gogorazen dizut 3 minutu dituzula eta azken minutu alde horretan edo gogoraraziko dizut denbora agortzen ari zaizula. Beraz, Aitzole, nahi duzunean aurrera. Osando, bueno, bai. A ber, entzuten da, bai. Etxe bizitza noski, ba, hiri honetan gai oso garrantzitsua da, ez? Eta gainera, hauteskundeen ondoren urrengo egunean honi buruz hitz egiten egon beharko genuen nuke. Alokairuari dagokionez, 2017 urtean, parke publikoan alokairuaren ereduan zero izan zen eskaintza. Eta horrek ere gazteengan, eta ez bakarrik, baina gazteengan bereziki ere badauka eragina. Eta gure neurri garrantzitsuetako bat da adostea erreferentziazko prezioen, alokairuzko erreferentziazko prezioen indize publiko bat. Eta horrekin, nik uste dut, hiri honetan gertatzen den fenomeno bati erantzuna emango genioke, eta da, etxe bizitzekin gertatzen den espekulazioa. Etxe bizitza ez da bakarrik lo egitera joaten gehan lekua, etxe bizitza da gure bizitza proiektua, gure historioa kontatzen dugun proiektua. Eta horrek, ezin du, hori ez da espekulazioarekin garatzen den zerbait, beraz, guk hor daukagu gure proposamen garbia. Referentzia asko indizteen, prezioen indize bat adostea eta martxan jartzea. Oso ondo, ez dituzu 3 minutu behar izan. Jarraian, Mikel Ezama, PPko kideari emango diogu hitza, zuk ere 3 minutu, nahi duzu galdera errepikatzea, ez, aurrera beraz. Eskerrik asko. Bueno, esan duzunez, egia da Donosti dala, esango nuke Espainiako hiria garestiena. Dao de media alokatzeko 1.300 € balio dute etxeak, de media hola Donostin. Tau da, arazo handi bat Donostin gaztentzat bereziki gaina. Ni azkenean 26 dauzka eta nire kuadrian 17. Ni kontauta bakarrik 4 gaude Donostin. Eta gure haien, o gure gurasoen etxin loiten. Hau, eske, niretzat behintzat lotxagarria da, ze kuadriak buskatzen ari dira Donostin. Ies egiten dute, ez dakit, gure gazteak lan egitea beste toki batzuetara, eta hau, ezin da jasan. Emango dut dato bat daude Donostin 3.500 gazte etxe bizitz eskatzaile. Eta azken urte hauetan, baldakizu zenbat etxe indian, 0, gaztentzat, 0. Hoietako 3.500 gazte eskatzaile, eta ez dute etxe bat ere egin, ez da batez. Honekin esan nahi dut pixka bat inberdala, landu, oza, promesa bat iten badeu, behintzat, gutxinaka, ba, etxe berriak eraiki alokatzeko eta presio on batian. Gu daukau, gure proiektuan daukau, ba, proiektu izar bat, dalako jauzina edo kolibina, hau da, uste ezautze dituzula unibertsitateetan nola bizidian, ba, ikasleek, ba, da, proiektu antzekoa Europan egiten da, baina da, ikasi eta gero bizitzeko lekuak. Dia apartamentu txikiak, alokagai bazdakit, 100, 200, 300 € batik, eta gero dakete sukalde txiki bat adana barruan, etxe bizitz bat txikia, eta gero dute konpartitzeko, saloia handia, gimnasio bat, danakan bizitzeko. 24 urtetik, 32 urtera, hor bizitzeko, uste toso bazdakit dala toki ona bizitzeko, eta gaina enpresek edo laniteko jendea han indezake lan. Enpresa bat nahi baldin badu norbait kontratatu Donostira etortzeko, ez dauka... Azken minutua, Mikel. Azken minutua, barkatu. Ez dauka lekurik pertsona hori bizitzen jartzeko. Ba, toki hauek dia ustez oso onak, ba, kanpoko jendea edo hemengo jendea geratzeko, laniteko, eta horrela, ba, gure langileak ISS egiteko. Eskerrik asko, Mikel. Reyes, orain zure txanda, 3 minutuan. Nik uste momentuz eta gizarteak horrela eskatzen dut. Txaron, segundu bat, Reyes, mikrofonoa hori da.
Osondo. Arrankatu naizen, ez? Hartuko duzu erritmoa. Segi. Venga. Bueno, argi dago, ez? Nik uste etxe bizitzarena momentu hontan kezka handiena dela. Ez bakarrik gazten artean, baizik eta nik uste gizarte artean, ez? Jende helduak bueno, bere seme alebentzako etorkizuna nahiko larri eta beltz ikusten dute arlo hortan, ez bakarrik hortan, itzengo beharko genuke ere zenolako lan baldintzak edo zenolako lana dazkaten, ez. Orduan, gure ustez, EH Bilduren ustez, arazo larria da eta bi motatako neurriak jarri ditugu gure programan. Alde batetik epe motxerako neurriak, zeren gaur bihar bertan, 27an ikuste jarri beharko gehala arazoni konponbide urgente bat ematea. Orduan, epe motzerako ikusten dugu alokairuaren prezioaren erreferentzia indizia ezarri, horrek egingo luke nola baiteko frenoa jarri alokairuaren igoerari. Beste aldetik IRPF-aren progresibitate irizpideak jarriko ditugu, hau da, zenbait eta pisu bere gain hartu gehien dauzkanak gehio ordainduko du. Etxe bizitza legea martxan jarri, momentu enten, zentroan, lau etxe bizitzatik batian ez dago inor erroldatua, eta hori ere pentsatzen dugu hasiera batean etxe bizitza bastante alokairuan ateako ziela, eta beste aldetik ere errekuperatu pisu turistikoen lehenengo solairura mugatzea, ez? Horrek ere esango zuen, nik uste dut azken lau urteetan zenbat pisu turistikoak jarri dian Donostian. Hori epe motxerako, pentsatzen dugu berehala, neurri martxan jartzean berehala aterako zituztela, eukiko genituzkela, asko ze etxe bizitza alokairuan. Epe luzerako begira zeren arazo hau kronifikatu, epe luzeratu pentsatzen duke alokairuzko parke publikoa handitzea urtietan zehar. Etxe bizitzaren ere eredu kooperatiboak sustatuko ditugu, etxe bizitzaren udal behatokia nor adituak kontrolatuko zituzten prezioak, zenbat etxe dauden, zenbat etxe bizitzau da nolabaiteko kontrolatua. Eta babes ofizialeko etxeak ere alokairu sozialerako bideratuak, etxe berriak bideratu alokairu sozialerako. Eta pixkat bi frente horietan ibiliko geha, eta gure neurriak zuzenduta daude oraingo arazoa konpontzeko eta epe luzerako etorkizunerako ere nolabaiteko berriro ez egoera hontara bueltatzeko. Ados Reyes, Marisol, zure txanda, 3 minutu, gaiari buruz. Bai, ba, lehenengo eta behin mila esker etortzagatik eta gurekin hemen izanagatik. Alokairuaren apustua, gure apustua ere bada. Eta baita orain Eusko Jaurlaritzarena ere bai. PSOEren erantzunkizuna da etxe bizitza politika eta legealdi honetan gogorazi behar da gazte plan berezi bat jarri dutela martxan, eta gu Donostiako udalak bat egiten duela horrekin, eta mila eta piko goitik alokairuzko etxe bizitzak martxan jarri dira legealdi hontan eta jarriko dira urrengo legealdian, eta baita babes ofizialekoak. Gazteei zuzendutako eskaintza berezi bat eta postu berezi bat egin behar dugu, eta gure proposamenen artean 200 piko apartamentu gazteentzako egitea da. Alokairuak 200 eurotik inguru ibiliko dira. Ze orain ere horrelakoak badaude. Eko jausinen antzeko
proiektuak aintzindariak izan ziren Donostian, eta hemen, bueno, ba, nik usten dut jendeak ezagutuko duela, ze gazteentzako espezifikoki apartamentuak egon badaude Donostian. Apartamentu txikiak eta gero zerbitzu komunak dauzkatenak. Ez bakarri gazteentzako, baizik eta adinekoentzako ere bai. Eta gure proposamenen artean ere beste 200 piko eraikitzea da. Manteon, gazteentzako Intxaurrondon, baita Hondarretan, alokairua etxe bizitza eskuratzeko instrumento ezinbestekoa da. Eta nik usten dut guztiok jabetu behar gehala baita ere aldaketa oso garrantzitsua albidetu dugula guztion artean. Eta da babes ofizialeko etxe bizitzak eskuratzeko zozketarik ez dala behar izango hemendik aurrera. Eta baremo eta kopuru berri hoietan gazteentzako euneko 9a egongo da, beste 10a ere baita kopuru zehatzak eta kantitate zehatzak daude alokairuetan, 200 euroko alokairu inguruetan gazteentzako zuzenduta. Beraz, nik usten dut aurrera egin behar deula hortik. Eskerrik asko Marisol, eta azkenik, Aitziber, zure txanda. Pues mila esker eta ongi etorriak izan zaitezte danok. Ba, jakina, etxe bizitzan arazo handia dela Donostian, eta 27an ez dauneko lanean aritu gera, ba, lau urte hauetan zehar, eta aurrekoetan, ba, ikusiko dugu ze egin dan eta zer ez dan egin. Alokairua aipatzen dugu, eta desde luego oso interesgarria da, porque ja nik uste dut guztiu garunean txertatu zaigula, bintzat, etxe bizitza publikoa danean, alokairuzko etxe bizitzak izan behar direla. Eta esaten dut hau, Donostian dauden 63.545 etxe bizitzetatik, 62.485 jabego pribatu kuak direla, hau da, Donostiarrek edo Donostiatik kanpokoek, baina normalean ez da egoten jende asko lau piso baino gehiago edo hiru piso baino gehiago, normalean bat edo bi izate dute daukatenek. Eta zer gertatzen da, zer egin daukan honek? Ba, oso klarua. Persona batek erosi badu prezio batean etxe bat, ba, normalean ez du nahi izaten daukan balio hori galtzea. Eta sentitzen dut, baina hori da errealitatea. Ze estrategia daude horri aurre egiteko, bueno, badaude hiru, nolabait. 2010 urte arte eraiki publikoak eta pribatuak. 2011-2015 kongeladorea, ezer ez egitea. Eta 2016 aurrera, ba, alde batetikan eraiki bai, 611 etxe bizitza publiko egin dira, baina daudenak hobeto, dauden existitzen den parkea hobeto baliatu ahal izateko neurriak hartzeko plan bat eginda. Eta hortarako hor hemen entzun ditudan kontu batzuk agertzen dira. Malgutasuna esate baterako etxe bizitzak erdibitzeko. Malgutasuna gazteak beste modu batera bizializateko. Oraintxe bertan Marisolek aipatu duen baremo horretan dagoen nobedade bat, gauza berri bat da, gazteek partekatu ahal izango dutela etxe bizitzak. Kupo bat egongo da partekatu etxe bizitzak, partekatu nahi duten gazteentzako. Apartamentu dotazionalak existitzen dira. Eta ni bakarri bukatuko dut esanez, jo, gauzak esan behar direla, en fin, egin daitekena esan behar dela. Ez da posible hiri batek erreferentziazko prezio publiko bat jartzea etxe bizitzetarako. Ez da posible. Ez da posible, ez dalako udal kompetentzia. Eta gaina beste arlo askotan gertatzen den bezala, saiatzen bazera egiten, zure kompetentziako ez dan zerbait, berehala tribunalek atzera egiten dute. Orduan, goazen ikustera zein den errealitatea, eta errealitatea dana, aber kanbiatzen dugun, ez nahiko genukena, baizik eta dana. Sondo eskerrik asko Aitziber, eta esan izan bezala, gai bakoitzeko, 5 minutuko, bueno, tarte bat izango dugu, honi buruz hitz egiteko, ondori zara Itzole, hitza eskatu ala, aukera librean hitz egin izango duzuelako, ba, esan direnen arira erantzuteko, ba, bueno. Eta beste, da beraz, ba, zurekin hasiko gora Itzole, eta era librean eskatu txanda, eta hitz egin izango duzue. Bueno, hemen ere berriro sartzen gea udalaren esparrua dan, eta ez dan. Eusko Jaurlaritzak onartua daukan etxe bizitza plana martxan jartzea, eta adibidez, kanona, etxe bizitza hutsei kanona eskatzea,
hori ja martxan eta onartua dagoen zerbait da, baina hori hemen egiteke dago. Eta gainera, etxe bizitza utzei, IBI-aren zergaren rekargo maksimoera aplikatu daiteke ze Tribunal Konstituzionalak hori onartu egin du. Beraz, Aitziberri entzuten nion, egin ditzagun, egin ditzakegun gauzak, bueno, ba, horiek egin ditzakegu, eta ez da neurri oso errevoluzionarioa. Baina horiek ez dira. Eusko Jaurlaritzan onartuta dagoen. Asko puntuak, Aitzole, oso esan prezioak, hori beste kontu batzuk dira. Baina, erreferentzia, ez da norbaiti. Erreferentzia da, zuk esan duzu, alokairuzko prezioetan erreferentziazko maksimo bat ulertzen dut nik. Eta hori ezin da. Aipatu dituzun hauek? Bai, eta gainera, baina gauza ezberdinak dira. Bueno, baina aipatu dituen hauek ez daude egiten. Eta zuek egon duzate gobernuan azken laburteak. Eta, orduan, egin dezakeguna, baina baita ere nire dituen zait, askotan, beste instituzio batzuei pelota botatzen dela, eta zuek zaudete Eusko Jaurlaritzan, eta zuek zaudete Gipuzkoako Aldundia. Zuek zarete zaudetenak, orduan, telefonoa altxa, eta... Telefonoa altxatu, eta altxatzen da, eta telkarlanean aritzen gera, baina barkatu haintxe bertan esango dizut. Utziko dizut. Esan duzu, kanona Eusko Jaurlaritza, ados, kanona, eta etxe bizitza hutsak. Noski, azteko ondo definitu eta mugatu behar da, zer dan etxe bizitza hutsa. Eta etxe bizitza hutsan kontzeptua... Legeak oso ondo adia ezen duzu. Oso ondo ez, edan... Utsik egon dana, baina problema da zer dan, nola mugatzen dan etxe hori hiru urtez utsik egon dana lez. Hor dago... Udaletxeak kontrolatu beharko du. Efektibaren, eta baietz, eta hortan... Denek batera hitz egiten baduzue, ez du ezer ulertuko, beraz, saiatu... Bale, bueno, pues... Zapaldu gabe, eta labur... Bibakarri, Bueno, ba, hitz egin zuk eta erronik erantzun gait. Ez. Artortu mikrofonoa bai. Nik esan nahi dut, nik hemen esan ditutan neurriak egin daitezkela eta gaina guk gobernura iristen bagea egingo ditugula. Eta erreferentzizko prezioa gogoratu behar dugu Gipuzkoak fiskalitatean dituen eskumenak. Eta nola ez Gipuzkoako Foru Aldundiak sartu beharko zuen hontan. Hortan guk ziur gaude, gobernuan ateatzen bagea, hau jarriko ditugu. Argi dago, prezio hau referentzia izango zela, hau da, kumplitzegin ez duenak, orduan zerga gehiago ordaindu beharko ditula. Hori da neurria, eta beste aldetik nik uste etxe bizitzako legea oso argi jartzen dula, adierazten du zer dan etxe bizitza. Hau da, udaletxeak nahia politikoa izan behar du hori kontrolatzeko, eta hori da hasiera, ez? Nahia politikoa, benetan ze auditoria bat egin Donostian, zenbat etxe hutsa daude bi urtetan, eta hortik aurrea, ba martxan jarri neurria, ez? Beste nahi bat egon daiteke gainera, eh? Gauza bat, nik usten dut hemen gauzak argi utzi behar ditugula eta bakoitzak bere erantzunkizunari aurre egin behar diola. Udaletxean dagoena dago eta telefonoak altxatu eta baita eskuak altxatu promozio berriak onartzeko, ze hemen dena esateko irabazi ahal dugu bozka kontrakoa... Irabazi, bozka kontrakoa eman dio 60 pikotik gorako etxe bizitzak egiteari. Eta guzti horiek babes ofizialekoak. Eta irabazik aurka egin du. Ez nabiden, Inpernun, Ilarran eta gainea auzetegira eraman du udala. Orduan, etxe bizitza izugarrizko problema du eta hori horrela da, baino 2500 etxe bizitza lizentzi eman dira legealdi honetan eta hoietakoak ia 500 aurka egin ditu irabazik. Orduan, horrek ere, badu nik usten dut bere kontra esana. Goazen Eusko Jaurlaritza eta Diputazioa eta ez dakizerren erantzuna berea izango da, baino gurea eta alderdi politiko guztiak dugu erantzunkizun hori etxe bizitza egiteko bai babes ofizialekoak, alkilerrekoak edo jabean, hori gure erantzunkizuna da. Eta erantzunkizun horrei irabazik
irabazik ezetz egin dio. Eta EH Bilduk ere abstenitu eginda esnabiden arribidez eta etxebizitzako plan orokorrari abstenitu baita ere eginda. Barkatu, baina, beraz, orduan... Aitzolen esedez, ondoren Reyes eta bukatzeko dagoeneko... Begira, gobernuan azken laburteak zuek egon duzeate. Orduan, alde batetik... Eta 2000 etxe bizitza bai, egin, baina eske zuen eredua dago ladrilloan oinarrituta. Sortu, eta gainera Donostiak ez dauka lurralderik gehiago sortzeko. Eta hori badakizue. Ez da zuena egin da etxe bizitzaren prezioa eta espekulazio kontrolatu. Orduan, orain zuek gobernuan lau urte egon bazeate, eta ez balima dezute hori egin, markatu baina pelotas fuera esaten dan bezala. Ez, hori egin egin dugu. Eta nik aipatu nahi nuke badaudela beste neurri batzuk etxe bizitzaren prezioa kontrolatzeko. Adibidez, merkatu inmobiliarioan udaletxeak zuzenean etxe bizitzak erosi eta alokairuan dagoen etxe bizitza publikoa ofertatzea. Edo, adibidez, mediadore gisa rekurtso gutxi dituzten familiei etxe bizitza bat eskaintzea. Hori alokabidek ere bai egiten duen zerbait da, baina Donostiako udalak hortan ere bai izan zakepa. Bai, alokabidek egiten du eta Donostia bide, bai, baina Donostiako udalak berak izan dezake aktore independente gisa edo etxegintzak egiten du lan hori. Bueno, nere galdera da. Udalak egiten du lan bai, erosten dira etxe bizitzak eta saltzen eta jartzen dira. Erosi ez, baino. Eta egin daiteke hori? Bai. Zenen dirukin eta nola? Bueno, begira, dirua lortzeko modu bat. Bai, dirua lortzeko modu bat. Gaizki kudeatutako turismo horren ikusten ditugu, pisu turistikoa, bosgarren eta seigarren pisuetan, Reyesek esan duen bezala, lehenengo mailetako pisuetara, pisu turistikoetara itzuliz, pisu gehiago egongo lirateke lokairurako, baina tasa turistiko bat, etortzen diren turistei, pintxo baten balioa duen tasa turistikoa aplikatzen, gutxienez, 4 milioi euroko, eta esaten da gutxienez, eguneko 2 euro, Osa, hau da, norbait bi egun baina gehiago geratzen balima da, tasa turistiko horren etekinak ugaritu egongo lirateke. Eta horre egongo litzateke eszedente bat, adibidez, honetan aplikatzeko. Ez dut uste piso turistikoak etxe bizitzako irtenbide edo konponbide tasa turistikoa esan dit, ez dut esan piso turistikoak. 85.000 pisu daude Donostian eta 1.000 pisu besterik ez dira turistikoak, eta itxi dira pila bat baita. Mila tasa turistikoari buruz ari naiz hitz egiten. Hori ez da irtenbidea. 1.000 pisu turistiko 1.000 familientzako. Ez da gutxi, Ez da gutxi. Nik ikusten detena alde batetik, bueno, bai soetea EAJ-ak kontrasanetan sartzen dira, ez? Alde batetik, zuek ez. Alde batetik, bueno, esaten dute prezioaren referentzia jartzea eta beste neurri epemotxean jartzea ez daudela udaletxaren eskumenean. Ez da etxeak egitea ez da, ere? Zein jarriko du dirua, hau da, kanpora edo Eusko Jaurlaritzara edo eskatu behar da, hau da, argi dago guztion arteko, guztion, erakundeen guztien arteko konpromiso izan behar duela, baina konpromisoa, hori da, ez, azkenean, ez dago gure eskumenean gauz batzuk badaude, beste batzuk ez, noski, guztien artean egin beharko dugu, nahiz eta, bueno, nahia izan, ez? Beste aldetik, bueno, nik esango noiko etxe gazten kontuarekin, ez? Etxe bizitza gaztentzako, ez da gazten kontua bakarrik, eh? Nik hemen esango noiko, eta 30 urte iten dituzunean, zer? Noa zoaz? Gurasun etxea berriro, zer egiten da? Hori ez da konponbide sakon bat eta struktural bat. Hemen konpondu egin behar da, etxe bizitzara norberak bere etxea eukitzeko eskumena daukala eta norberak bere bizi proiektua egitea nahi duen moduan. Ez udaletxak edo ez zakit norbaitek behartuan nola baiteko bizi proiektu bat egitea. Etxe gazten kontua da, baina guztion kontua da. Hemen edo nork banantzen bada edo bere bizi proiektu
proiektua aldatzen badu noa joango da. Horta, hori da, men gaur egun Donostian ikusten dugun problema, ez? Eta orduan badakigu, piso turistikoen asuntoa konpontzen badugu, ez da konponketa osoa, baina nik hemen bota ditut 8 neurri, epe motxerako eta epe luzerako. Nik uste hori da egin behar duguna, ez? Motxera, luzera, motxera, luzera, ez? Orain bueno. Eta etorkizuna. Eskumenak eskumen, maionetan demora bat jarri eta moderatzeaz eskumenan ikneu daukat, eta eskertuko dizut laburrago egiteko, 5 minutu izan behar zutenak 10 gora doaz, eta bueno, aitzi behar badakit askori erantzuneko diezula, aliketa bueno, mezuzeatzena. Saiatuko naiz. Ez da Donostiako kontua bakarri, Donostiakoa bai, Iruñan esate baterako etxe bizitzan prezio ere goraka junda, eta urten arteko media gainea altuagoa Donostiagoa baino, esan nahi dut, eta Donostia inguruan ere hemen daukagun problema bera daukagu. Eta udalerri horietan guztietan ez dago EAJ, PNV eta PSE gobernatzen. Komentatzen duzuenean etxeak erosi eta, bueno, a ber, honea iritsi ginenean duela lau urte Txomin operazio bat urbanistikoki nahiko garatua zeona, baina erabat geldirik, ba, ezin zalako ezer egin errekurso bat jarrita zeolako. Eta 15 milioi euro jarri du udal honek, guztion dirutikan 15 milioi euro, ba, han etxe bizitzak ere egin alizateko eta parke pixka bat handiagoa euki, bueno, pixkatez, handiago euki alizateko. Erabat ados aitzole, tasa turistikoaren alde gaude eta egongo gera, baina berriz esango dut, esaten duzuena erreferentziazkoa ez da udal kompetentzia, eta kontuz zeagintzen dan. Porque ezagutu dugu beste promesa batzuk gero ezerezean gelditu direnak, bain zuzen ere ezin zialako bete. Eta ordan gero ez dator ondo, edo nahi ez zaitu oso egoki erantzutia, bai, baina nitz egitera nintzen de numeros negatibos, ez nit jo de raíces cuadradas, barkatu, baina bi gauza diferentea dira. Edo hitz egiten dugu gauza bati buruz, edo hitz egiten dugu beste bati buruz. Eta hitz egiten ari garenean, erreferentziasko, alokairuzko referentziasko ezin da jarri. Utsik dauden etxe bizitzakin bai, eta hortan, desde luego, aurrera egin behar dugu, ez dakat inolako problemiko jautortzeko.